gaur lekitxo, euskaraz eta kitxo. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa handal. Zorika iztoa protagonista. lo dijo un artista vasco. Jatza! Bueno, mentxe Lekitxoko basiliki, elizatxue, hau ez dakit Andramari do ze hostidan, eta alako katxarroaz, esan bida, Lekitxok ere beti izan dauela nahiko garrantzia Bizkaiako kontuetan. Hortxe guzkiz ez da ikusten, baina, bueno, San Antoniak ate joka ditugu, bostean izango dira antzar jokuak, edo plastikozko antzar jokuak, eta bien bitartean, mentxe, beranianteak eta uda pasatzen. Esan genuen nola turismoaz ere itzeingo genuela, egunotan, eta hortxe atzen duzu mutila, eta mentxe, hortxe dagoen, jesageta dagoen neska, bi giridia, baino, hauek etorri baino lehenago, Lekitio, Zumaia eta Euskal Herriko kostaldeko beste herri asko, beste erabateko giriekin bete zitzaizkigun. Bai bilbotarrak hemen, Lekition eta beste leku askotan, bai eta Madriletik etorritako beste beraneante asko. Bueno, bagatxe dituzue alderatik, Eliza, bere arko gotiko karakteristikoekin eta barraka guztiak eta hemendik aurrera asteburu hontan ja jaiekin hasiko dira, bosta, larunbata, igandea bat da, bueno, ez dakit. Hor, eguazten aldera hasiko izango ditugu antzarrak, non eta hementxe, noski, hortxe duzue, hemengo, bueno, portu deportiboa edo. Bera ikusten dugun arrantzuntzinen bat, baina, bueno, Lekitok ere aspaldi aldatu zituela, arrantzu kontuak, turismoaren gatik baita. Hor gainera, izuntza gainean, bandakizue garai batean, Alfonso Amairugarrenak urak asko maite zuen, Euskal Herria, hori borboi guztiek gertatzen zaie, eta euskaldunek ere zenbaitzu behintzat beti maite izan dituzte asko borboiak. Hortxe ere Tabasko galanta dugu, eta protagonista beti dira ia berberak. Esaten duenez, hauek aspaldian utzi dituztela arrantzu kontuak, eta horietariko arrantzu itxasontzi bat gaur egunean santutzen dugu. Adurtza, maitea, bertuen egin dituen 3 hilabetez bisitak gidatuak, eta hemenditzik arantza eraman zuten bere garaian, eta ura ere gure senyoritxi bezala usteltzen egonda azkenengo 10, 15, 17 urtetan. Uste dute, gure senyoritxina, itxas museoan dagoena hori konpondu zen, adurtzakoa ez dakite konpondu duten, edo oraindik ere ubia mantentzen duten. Beraz, hori da kontua, turismoa ez dela berria Euskal Herrian, turismoa beti egon dela hemen, turismoa Donostian eta Biarritzen asmatu zen, berez horrek ere ADN euskalduna dauka guztiz. Eta hortxekatik berriz ere pentsatu behar dutzue, ez garela euskaldunak, ez dela euskera, ez dakite. Progresoaren limite batean egon, azalean egon baizik, eta beti Ernamuinean zentruan egon garela, eta alaxe tokatu izan zaigula. Eta hortxekatik gaian, euskerak aguantau duela 21. mendera arte. Beti jotzen diogu kontrakora, txarra izan zela, eta euskera galdu azkontzelaren eraginez, baina keda. Aretxeke mantendu gaitu, herri-herrian, eta horrek ere diru asko eman dio herri honi. Bueno, horratx gaur eguneko amengo vaporitxuek. Hau, bajurakoa 10. Eta ikusten duzuenez, jate gixau dauz, antxe belero batzuk ere nahiko handitxek, arrantzuntzia baino.
hauek, nik Santurtzin 3 edo 4 dauz, ba, hemen lekatxoan antza, ba, antzeko parezido. Bueno, hitz bat erabili dute, lekatxo, holakorik ez esan hemen, beti esan lekeitio, lekeitio, lekitio. Lekatxo esaten baduzue, hori ondarrutarrek erabiltzen duten adiera da, eta kontuz gero, hemen pikea baino askozaz gehiago eta dute bi herriek. Antza denez 1900 urtetik aurrera hasi zitzaion Ondarru aurreratzen arrain kontuetan lekiti hori. Eta baita ere banderitzoen garaian, antza denez, herri bakoitza, bilak ere baziren, herri bakoitza bazegoen bando bateri atxikita. Antza denez, Ondarrutarrak nik uste kanpoinoak zirela, eta hemen lekition oinaztarrak. Eta arrezkerostik antza, kriston folioiak izan dituzte, gantzu kontuengatik, ibai kontuengatik, danengatik, beti liskarretan. Beraz, kontuz, alako lekatxo izena erabiltzerakoan hemen, lekition. Bueno, beste kontu batzuk eta beste kuriositate bat, itsasuntzian matrikulan fikatzen basarete, hor agertzen da, agertzen da, 0-3 izango litzateke nik uste urtea dela, matrikulazio urtea. Bostaia astua dakat, baina gero bat badauka, eta hori badakite zer dan, hori probintzia maritimoan zelako postuan dagoen hemengo portuan. Normalean, ekialdetik mendebaldera egiten da kontakizun hori, ekialdetik hasita 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Eta mentxe faio bat antzeko bat dugu, lekitiokoek bata eramaten dute demarkazio horretan. Printzipioz Ondarru hori tokatu zaitzaioan, baina lekitxoren pisua handi izan da Bizkaiko historian. Bilbo eta 25 urtera etorri zen Maria Diaz de eman ziolako kartapuebla, eta Eliza ere horretxegatik dauka hain handia. Eliza mende bat geroago etorri zen, baina biletan eta itxaso biletan oso garrantzitsua izan da, eta horretxegatik berak dauka matrikulazioan, itxas matrikulazioan berak dauka probintzia maritimoko lehenengo postua. Eta ondorio bezala, turismoa betidanik izan badugu, edo Euskal Herrian asmatua zen behintzat, eta industriak ere bere garrantzia izan bazuen 20. mendean, eta beti ere Espainia eta Frantziaren arteko liskarretan erdi-erdian egon garen herria izan garela jakinda, argi dago, kontu horiek ere, herri baten izaera moldatu dezaketera edo aldatu, baina historian zehar euskerak beti izan du gure atxikimendua, eta gu euskaldun izaten jarraitu du, eta beraz, horrek esan nahi du, kanpokoak ezin duela barne-barnean dagoen aldatu. Barne-barnean dagoen aldatzen bada, barnekoek nahi izan dutelako da. Eta Irlandako kasua ni beti hartzen dut aitzakia, ez ejemplo bezala. Irlanda paradigmatikoa da, eta orain artean beti izan dugun joera hori Euskal Herria txikia dela, euskaldunak beti ere zanpatuak bizi izan garela, hori aitzakia dira. Gure hizkuntza hitz egiteari usteko, gure izaera eskertiarra eta kabroia alde batera usteko, eta estatu hondien aurrean, kapitalismoaren aurrean, poterenen aurrean gurutzilkatzeko edo belaunikatzeko. Ea hori bihurtzen dugu. Gurean ere, baserria Zeharreta goikoa zan, baina Zeharreta ari ez zion inork ere deitzen. Guretzako beti izan da, Zierta edo Zierreta. Lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo